Orain ariketa bat egingo dugu, eta egingo dugu 285. orrialdeko lehenengo ariketa. Bertan eskatzen da funtzio hauen limitea kalkulatzea minus infinitoan eta plus infinitoan. Orduan, hasten gara lehenengoarekin, minus 2x berriru gehi 7x berbi. Hemen planteatu dugu funtzioaren limitea infinitoan eta minus infinitoan. Orduan, hau erreza da. Lehenengo, funtzio polinomikoa denez eta infinitoan kalkulatu behar dugunez, badakigu emaitza izango dela infinito. Plus edo minus, joan bergara maila goreneko monomiora. Maila goreneko monomioa kasunetan hau da, eta bere zeinua danez minus infinito, emaitza izango da minus infinito. Minus infinitoan egiterako analizia gogoratu lehenengo moldatu egin behar dugula funtzio hau. Orduan egingo duguna izango da limite x infinitora doanean, hau da, minus infinito hau bihurtu dugu plus infinituan, baina orain funtzioan moldaketa bat egin behar da, eta da x agertzen den lekuetan minus x parentesiekin jarri behar dugula. Minus x parentesiekin jartzerakoan, hau berriru eginda dagoanez, minus geratuko da. Eta minus hau plus bihurtzen da. Beraz geratuko zaigu plus 2x berriru. Baina hemen minus x parentesiekin jartzerakoan berretzailea bikoitia danez, minusa desagertzen da eta orduan geratzen da dagoen bezala. Gehi 7x berbi. Orduan, orain limite honen kalkulua egin dezakegu, badakit limite honen balioa izango dela plus infinito kasunetan, infinito. Baina plus, zergaitik, maila goreneko monomioaren ikurra dalako plus. Orduan hau ere plus. Plus denean, ez da jarri behar, itzeron, atzinduko jarriko dut beto, horrela. B atala. Funtzioa hau izango litzateke, orduan funtzionen limitea infinitoan badakigu berriro ere, infinito emango duela, eta maila goreneko monomioaren ikurra positiboa danez, hau ere plus izango da. Eta gero urrengoan minus infinitoan, moldaketa egin behar dugu, limitea x infinitora doanean, eta begira, lehenengo hau berretzaile bikoitia daukanez, geldituko da dagoen bezala, ezta? Ze negatiboa alde egiten du, orduan 3x berlau. Baina, bigarren atal honetan, minus x sartzerakoan, minus horregaz, plus bihurtzen da, orduan plus 7x. Beraz, limite honen balioa izango da plus infinito. Urrengoa, hemen daukagu. 10 ber x en limitea x infinitora doanean. Hemen x dagoen lekuan, infinito ordezkatzen baldin badago, 10 ber infinito zer izango da, infinito. Plus gainera, hemen aurrean plus daukagu, beraz hau ere plus izango da. Eta urrengoan, 10 ber x en limitea x minus infinitora doanean. Moldaketa egin behar dugu, jartzen dugu infinitora doanean, eta x dagoen lekuan minus x jartzen dugu. Orduan hemen kontuz, aurreko bideoan azaldu dugu. Hemen konturatu behar gara, ohartu behar gara hemen daukaguna, berretzailea negatiboa dagoenez, hau izendatzailera pasatzen dela. Orduan geratuko litzaiguke horrela. Limitea x infinitora doanean, bat zati 10 ber x. Eta, klaro, hemen infinito ordezkatuko bagenduan, argi dago bekoa infinito geratzen dela, baina bat zati infinito, 0. Orduan, 0 ematen du. Bagoaz derekin. Kalkulatu behar dugu errodun funtzio baten limitea infinitoan eta minus infinitoan. Errodun funtzioekin lehenengo eta behin komenigarria da definizio eremua kalkulatzea. Orduan, funtzionen definizio eremua kalkulatzeko zer da planteatuko duguna? Errokizuna nolakoa izan behar da? Izan behar da 0 edo 0 baino handiagoa. Orduan, definizio eremua kalkulatzeko planteatuko duguna izango da errokizuna izan behar dela handiago edo berdin 0. Horrek esan nahi du, bakantzen badozu hemendik x, ematen du x izan behar dela handiago edo berdin 8 bosten. Horrek esan nahi du funtzionen definizio eremua dela 8 bostenetik infinitura. Orduan, orain, limiteak kalkulatzerakoan. Kalkulatu dezakegu funtzionen limitea infinituan.
Baina minus infinitoan zentzurik dauka kalkulua egitea? Ba ez, zergaitik, ze funtzio hau definituta dago 8 infinitura. Minus infinitoan ez dago ezer. Orduan zertarako kalkulatuko dugu minus infinitoan limitea? Ez dago, ez da existitzen. Vale? Orduan, kasu honetan, kalkulatuko genduan bakarrik funtzioaren limitea infinitoan. Vale, eta orduan, zein izango litzateke emaitza? Ba, emaitza izan beharko litzateke infinito. Plus edo minus? Ba, plus. Ze erron honen aurrean zer daukagu? Positibo bat. Osea, ez dagoenean ezer, ulertu egiten da positiboa dela. Vale? Ez dira hartzen erroaren bi balioak. Bakarrik hartzen da balio bat. Eta aurretik ezer ez badago, positiboa dagoela aintzat hartzen dugu. Bueno, jarraitzen dugu. E-ariketarekin. E-ariketan zer gertatzen da? Ba, errokarratua ere badaukagula. Orduan, komenigarria da lehenengo definizio eremua kalkulatzea. Bueno, kontua da, errokarratunen barruan, errokizunean dagoena kuadratikoa dela, funtzio kuadratiko bat dagoela. Orduan, hau zelan egiten zen. Ba, lehenengo aurkitu behar ditugu 0 egiten jabesan balioak. Orduan, egingo duguna izango da, barrukoa 2x ber 2 gehi bat berdin 0. Bale, hemendik, bueno, ba, ebazten dugu xen balioa, eta orduan emango digu, ba, begira, bat berdin 2x ber 2, bat zati 2 berdin x ber 2, beraz, x berdin erro bat zati 2. Eta hemen bai plus minus. Erro honen emaitzak izango dira, arterako dugu emaitz positibo bat eta negatibo bat. Orduan, zer lan egiten zen? Ba, jartzen genduan zuzen errealean, bueno, hau zen aukera bat, beste aukera bat ere, ba, egoan, zera, taula baten bidez, baina niretzako hau da askarrena, orduan nik hau erabiltzen dut. Jartzen ditut bi balioak zuzen errealean. Eta orduan egiten dodana da, konprobatu tarte bakoitzean, funtzio honek, osea, errokizunak, erroaren barruan dagoena, balio positiboak edo negatiboak hartzen dituen. Eta orduan definizio eremua izango da, balio positiboak hartzen dituen eremua. Orduan begira, hasiko gara. Hartuko dugu, erdiko tartean dagoen balio bat. Ba, bi balio hauen artean dagoen baliorik errezena izango litzateke 0. 0 ordezkatzen baldin badugu, errokizunean ematen du plus bat. Horrek esan nahi du, tarte honetan dauden balioak positiboak izango direla. Bale. Balio baino txikiagoa dan balio bat hartzen badugu, badibidez minus 2, ordezkatzen baldin badugu, errokizunean ikusiko dozu errokizune ematen duela negatibo. Eta gauza bera gertatzen da albo honetan. Horrek zer esan nahi du, ba, funtzionen definizio eremua izan behar dela minus erro bat zati 2 tik plus erro bat zati 2 doazen balioak. Orduan, kasu honetan, zentzua izango leuke funtzio honen limitea kalkulatzea plus infinitoan edo minus infinitoan? Ba ez. Limite horiek ez dira existitzen. Zergaitik, ze funtzio bakarrik dago definituta tarte honetarako. Plus infinitoan eta minus infinitoan funtzio hau ez dago definituta, ez dago ezer, ez dago irudirik. Osea, ez dago grafikoan ez dago ezer irudikatuta alde honetatik eta honetatik. Orduan, zertarako kalkulatu limitea. Bueno, venga, jarraitzen dugu, f. F-en daukaguna da minus bost ber x. Orduan, kalkulatzen dugu limitea infinituan minus bost ber x. Bueno, ba, hau argi dago esponentzial baten limitea infinituan izango dela infinito, eta aurretik negatibo bat daukanez minus infinito. Bueno, eta orain minus infinituan egingo dugu. Bale, kontuz ibili behar gara, bai, hemen hau esponentziala da eta minus infinituan gaude, orduan adi. Egiten dugu moldaketa, orduan infinituan minus bost ber minus x, ezta? Moldaketa egin behar dugulako. Orduan badakigu eberretzailea negatiboan dagoenean izendatzailera pasatu egiten dela. Orduan geratuko zaigu x infinitora doanean bat zati minus bost ber x. Bale. Minus bost ber x izango litzateke minus infinito. Bat zati minus infinito, 0. Osea, bat zati infinito edo bat zati minus infinito gauza bera da, Venga,